Euskadiko adineko pertsonen egoitzek badute dagoeneko errezeta elektronikoa eta Osakidetzako historia klinikora sartzeko modua. Euskadiko pertsona zaharren 300 egokitzetan errezeta edo errezeta elektronikoa eta Osakidetzako historia klinikoa sartu da dagoeneko indarrean, baita Uzturre egoitzan ere. Errezeta elektronikoak segurtasun klinikoari lagundu dio medikazioko akatsak eragotziz eta tratamentuaren jarraipena nolakoa den ezagutzeko modua emanez. Gainera, errezeta hartzeko osasun zentrora gutxiagotan joan behar izango da. Ezarri zenetik, 124 milioi errezeta elektroniko banatu dira. Egindako banaketen 186 dira. Esta implantación ha sido fruto del trabajo de nuestros profesionales, así como de la inmejorable relación existente entre los departamentos de farmacia, salud y políticas sociales del País Vasco con esta residencia y con el resto de residencias del País Vasco. URTMS delakoa aurrerapen garrantzitsua da buruko gaixotasuna duten pertsonen arreta. Zerbitzu horretan bi sistema soziala eta sanitarioa batera ari gara. Erantzukidetasuna erakusten helburu hori lortzeko, bi gauza lortzeko. Bai pertsona horien sendatzea, baina baita ere pertsona horiek komunitatean bizitzen jarraitzea, hau da guretzako helburu oso garrantzitsua. Estamos comprometidos, quienes formamos parte del Consejo de Atención Sociosanitaria, que son las Diputaciones Forales, los ayuntamientos a través de UDEL, los departamentos de Salud y de Empleo y Políticas Sociales, y lo tenemos claro. La atención a las personas debe prestarse teniendo en cuenta sus condiciones sociales y de salud y poniendo a la persona en el centro de nuestra atención. Ezenplu bikaina zarete eta posten gaitu gaur hemen zuekin egoteak. Urteetan zehar elkarlanean aritu eta gero. Gaur ikusi dugu, gure sistema modernizatu eta jasangarriaga bihurtu dugula, pertsonei zerbitzu hobe bat eskaintzeko. Errezeta elektronikoa Euskadi 300 erresidentzietara heldu da, eta honekin batera ere, paziente bakoitzaren Osakidetzak duen historial medikora sartzeko aukera. Aurrera pauso handia beraz, teknologia gero eta urte gehiago bizitzen den gizarte baten zerbitzura ipinita. Orain arte, 124 milioi errezeta egin dira Euskadin, eta gaur egun erresidentzia guztietan errezeta edatua dago. Horrek suposatzen dituen abantail guztiekin. Zehazki, erresidentzietan bizi diren 20.000 pertsonei zerbitzu hobe bat eskaintzen ari gara.